Kaixo lagunok, zer modu zaudete gu Fermin eta Maialen gara. Nahi egin duzue gure makinera etorri? Nahi alduzue gurekin bidaiatu? Guazen. Etorri gure Kobazulora marraztea, gure bizilekua erakutsi dizugu. Nola marrazten dugun erakutsiko dizugu. Bai, guazen! Eta ura nahastu oskola batean eta gero behatzarekin paretan margotu. Zaldiak, oreinak, bisunteak margotu ditzakezue. Etorri, erramientak egingo ditugu. Zuen garaiko tresnek hasiera bat izan zuten. Gure garaian egiten ziren lantzak, mailuak, arkuak eta geziak egiten ziren. Hartu harri bat, ondoren maki bat eta amaitzeko animalien ilearekin lotu ahalik eta fuerteen. Ikastea. Zer gehiago ikasi dezakegu? Jakin nahi baduzue nola itzaten den etorri gurekin. Begira, animali mordo badago eta gaurkoan aska izatzeko aukera izango dugu. Ondoren, eizatutakoa gauza desberdinetarako erabiltzen dugu. Adibidez, jantziak egin ditzakegu. Eizatutako animalien haragia jaten dugu indartsu mantentzeko. Soberan dauden hezurrekin erramientak egiten ditugu. Etorri gure gizua egiteko ikasiko zue. Sua egiteko suarria behar elka-joka. Sua gauza askotarako erabiltzen dugu, janaria prestatzeko adibidez. Horrez gain, kobazuloan argia eukitzeko. Horakin neguan berotasuna izaten dugu. Asko gustatu zaigu zuen bizimoduaz ikastea, eskerrik asko gauzak erakustagatik. Agur, hurrengo arte asko gozatu dugu guztiagatik. Agur. Fermin eta Mailenek etxerako buelta hartu zuten beraien Anu eta Maitera.
Gauza mordo bat ikasteko aukera izan zuten lehen gizakien garaian. Zirraragarria izan zen. Orain etxean, atseden hartu ondoren proiektu berriei aurre egiteko prest ziren. Zein izango ote da beraien hurrengo abentura?